Kaixo launok, ongi etorri, beste behin, tazio zudupeden ubide xumera, hemen gea launok, kontinuar, Dark Souls bi, 11 ordu, dagoeneko, fortaleza perdida, hor da, otazio, hile levante xamarrakin, sasoiko, eta bueno, zemuzate, ikusentzuleok, YouTubeko ikusentzuleok, oraingoz, oraindik inora ez Twitchen, baina laizzer azalduko jendea, ez zalantzarik izan lagunok. Azalduko zeate, ez zalantzarik izan. Ja, ja, ja. Bueno ba. Bueno ba. Nun gehatu ginen. Ostia. Hauek hor bizik eta hemen txautzen un gordeta, Jode. Fundamentu hau. Lotan zeuden. Gixaxo hauek. Hunde bestea. Ostia. A ver, kontrolak aztuta. Tuniken ibilin ez azken aldin. Eta okerreko botoi eman diot eskutua jartzeko. Beitu tasio ze elegante daun. Hile bikaino horrekin. Itxura gazte eta jatorrakin. Eta bale, hemen objektu bat lortu nun. Gero bakizue hiltzen aizen ainen, zartzen da eskasten juten aizela. Eta bueno, ea zer dakarkigun gorkoak. Bakizue presei gabe pasatzen ari zela jokoa, nahiz eta ilargikin norgehiagoka bat izan. Eta kaixo norbait, kaixo ongietorri, zemuz geha. Hemen goazen. Justo ilargi leku igualen dejoa, aurrekon pasauzun zea, molleako zati hori, portukoa. Eta nik nahi dut berriz leku hortajun objektu danak biltzea, ze arrapaladan pasau nun. Beitu tasio ze elegante, Beitu ze guapa dan tasio, Bizik daun bitarten, klaro, gero hiltzen asteanen, itxura benetan kaskarra hartzeo, buruso hiltzen bezala astea, nahiko eskasa gatzea kontua. Ez da, desanik buruso hiltasuna politia ez danik, baina kasu hontan ez. Normalen bai, kasu hontan ez. Norbait, zuk pasauta aukezu Dark Souls bia? Ze aurrekon oso jakintxu ikusi zintudan. Nuntzan leku batatan undan bestea, ilargin estreminan. Hala, hemen jazta bezer, baina ibiligea. Zutondo dagoaz. Eta arma bat, norbait hortan lagundu berdiazu. Arma bat aukera behar deu. Eta arma hori hobetu behar deu, ze armaik hobetu gabe nabil. Eta ilargin estreminak ikusten, ze pasara emateizken bosai, kolpe batekin jataia laurdenak entzen daula bil, eta niz nahiz gutxu izango, ni pixka tonto nahiten nahi naiz. Oso txetautakoet personajea, baina armak hobetu behar dago, eta hortako aukeratu inber dugu arma. Eta bain nabil, aizkora eskasunekin, eska aizkora etzait asko gustatzen, baitu, aizkora nola jotzen. Olasa hasti bezala ibiltza oso basto eruditzen zait, ni bezalako jokalari fin batentzat. Arratsaldeon Gabon? Jargi, ez dakizu arratsaldeo gaua dan? Gaua da, honezkeo? Gaua, nire falta no? Ilargiren arma oberenetarikoa da. Ostia, norbait banekin informazio ona manejauko zendula. Zein da? Rompemaila ez da... Zimitarra... Ostia, zimitarra guztat ez zait pixkat, Beitu zimitarra. Ezin dut erabili. Vale, ondo sigea. Espada ancha, espada infanteria, espada bastarda. Errezu frasko estuz gehi bat izateko ditema. Ostia, eskarrik asko. Jargi, eskarrik asko. Zube jakin norbait. Patxi errementarik arma osonak saltzen ditu. Usta ez zait ideia hori. Ea ba, aurrena ingo deuna da. Quemar polvo de hueso sublime. Bueno. Epa, ez duz gehi bat. Eskerrik asko nire aurkariari. Txalo. Bueno, nire aurrena biratuko ze arma uzketen. Zerbait interesantea badaun.
Daga, espada rota, espada corta, larga, recta, rota... arma ustelo atzu dozket, espada bastarda... ez, ez. Hola ez bazinoa. Ostia, unda berrogei espada bastarda, Hau ze, Ilargi nago da? Atzai, gustatzen asko nola jotzen, Baina, oso tikismik itxe dizingot jarri. Ea ze saltze egun errementarik. Errementari! A ber, ze saltze guzu. Ez, neriak sua du. A ber. Recta, kurba. Espada larga kategoriako ezpata oberena da. Asko gustatzen norbaitek dauken jakinduria, A ver. Espada de embestida. Empujar, cortar. Empujar. Hacha. Martillo. Lanza. Tasi zupe, injozu kaso. Asko daki. Asko. Ze. Karo, eske nik ez dut manejatzen moztu eta historio horiek ez dut batea manejatzen. Hau zer da? Eunda berrogei jartzen hor. Contrarrestar fuerza. El nivel de daño contrarrestado infligido a un enemigo que te ataca. Ezpata edo lantza, az ezalantza. Estoke speedrunnerrek erabiltzen dute oberenetarikoa delako. Estoke! Zer da estoke? Zer da estoke? Iepe ez dañu ongetorri honegia ezpata aukeratzen. Baina eraso mota bakarra dauka. Baina zer da estoke? Brakamarrete. Estoke hemen dago, jode, barkau. Eske, estoke, eske, enitzan nahi horri irakurtzen azpin jartzeu izena, da nien nitzan goian behitzen hatxa espada embestida. Estoke o estoke grande? Pixua gehi auke honek. Zori pixua da, ez? Hostia, nun nabil... Hau pixua, ez? Peso. Grande beti, grande! Vale, orduan ze, estoke grande? Amabi indar, amabi destreza bauzket? Estoke grande. Gaurtazio vintage daukagu? Zeatek vintage? Irudik zarra emateulako erdi ilunpetan naulako? Igual hori da kontua. Estoke hobea da, baina estoke grande gehiago atsegin dut. Ara? Norbait, nahi berentzait hobea izan edo ez. Importa zait zuri gustatzea. Ez badaztu negia probau. Venga, ba, estoke grande. Aurrea. Hostia, batekin nahikoa, Guazen estoke grande. Protein goet, pixkat. Eta gero hobetu. Kamera dir egiten ikusten dut. Ez dakit nik bakarrik ikusten dudan. Hau, dir. Argi gutxi eta granulauta taula egongo da, ez? Dir igual. Ez dakit, gehitxo esatea zotean, ez daño. Baina... ni berez kalidade supremo nahi nahi zenbititzen. Ondo ikuste ez bazue, zuen pantailak ez dulako nire lauka ondo hartzen da. Vale, pantaila lauka bat erosi eta gero itzengo du. A ver. Estoke grande. Zeintzan? Erosi aldego, ze? Estoke. A ver, hostia. Eske hemen dago, baina eske enitzan nahi berdan lekura behitzen. Gaizkin abil gaur, Dir zure dertasunak itxeu. Jode. Lotxatu ingo naiz, Dark Soulsa primeran ikusten da. Primeran, ez dañu. Gero ilargik ez didalako irakurriko. Hemen esango dizuet bioi, baina armaren eraso motak oso eragina handia dauka. Golpe, cortar, empujar. Ja, banakin hori bazeola, movida hori, baina nola funtzionatzen ez duket ideik. Norbait, ikastaro trinko bat eman berko duzu EHUko fakultaten baten.
Venga, reforzar. Estoque. Venga, guazen. Ea berrau da, ez? Estoque grande. Venga. Eskerrik asko norbait. Bai, Ilargi, eskertzea ondo dago, baina... Piskaten panatzen hasi horko zer den movida hori, ze... Ni oengoz... Venga, 3. aldiz hobetuko dugu. Eta 4. aldiz hobetzeko... Badauket behar dana, baina oen... Diru ba falta, diru ba. Baina eukikoet hariman bat kanjeatzeko igual. Bueno, igual ez dana gaztauko nun zuru asko, aurrekon. Eske dauketenen gaztau bitet, Zin izatet gorde. Bale, ez dauko gaztatzekoik. Bueltatuko ga arma hobetzea. Nik uste momentuz Kriston difentzien deula. Esgrima! Esgrima! Hori da, estoke! Hola jotzea! Tak, tak, tak! Venga! Bale, norbait, oin erabili duen arma, zuk esan diguzu, zein erabili esan diazu, empujar kortar dauke honek, orduan, honek zerrekin eskalatzeu, hori da zuk esatezun movida, ez? Arma batek eskalatzeu, zuk igotzea elementuzu, alako atributok. Orduan, hau, inbar deuna da behirau, arma tipo C. Bonificado un atributo fuerza, vale, escala con fuerza, ez? Eta destreza, ba, venga, ba, horiek igo eta 6 aurrea. Eta zio, eta txapa gutxo eman norbaiti. Eskerrik asko norbait, nik gaurkoz pozik lortuet gantxoa tuniken. Ole, ona, Ilargi, ona, ole. Ezagit tunik jokau dezuen, beste ikusentzuleok, baina oso guapo dago. Ilargi eta biok Dark Souls 2 eta tuniken jokatzen egea. Biok bai baten da bai besten. Elkarri txapa ematen. Eta gantxoa lortzea kiston, esperientzia da. Bueno ba, guazen. Esan dizueten bezala, aurreko zonaldea ondo esplora berdet objektu guztik hartzeko. Topatzea lin badet, bai. Muelle de nadie. Inoren ez den portua. Ze gaizki gaudan. Ezin da ondo itzuli hori. Nire ustez. Haupa, Gabon, Ibaios. Zemuz geha mengabiltz Dark Souls 2an ekiteko prest. Hori bebai, baina min motarena da. Etxaiak armadura astuna daukanean mailuek min gehiago egingo dietela ezpatak baino. Vale. Orduan, pare bat arma mote edukitzea komenia ez? Mailu bat eduki nuke olako situazioetako ez? Portu ilunera zoaz? Bai, Portu ilunan joa. Antortxa beharko dugu. Epa. Ostia. Ostia! Nahi parri indio eta gero ez eta aprobetxau. Jode, ze tontoa izan nahi zen. Jode, bakizu tunikeko kontrolak dauzket burun, da nahi gabe indiot parri. Wow! Kaixo, dekmi! Kaixo, ongetorri. Epa txakurra. Zer nabil? Ez nabil bate ondo gaur, Osa, bendik asirez nahizin, baina antzemati ondere burui. Nekatu xamar nago, eta... Bertan, pareta izkutu bat do. Eta pareta bat ireki egiten dena, nik zonaldea repasau behar dut. Edarra, pakete... Eskarrik asko, dek. Ez, venga, ba, espailatzen hasiko naiz. Jode. Gero, kontutan hartu behar da, estoke hau, ez dela inoiz erabili. Zer da hau, jaun Andreok. Mareatu gabe. Ostia, estoke honekin ikasi berra dago erabiltzen, Oingoz oso pakete nabil. Bueno, bazen. Ostia, estaminare gastatzen, bueno. Vale. Ostia, oso erabilgarria dela ikustea, arma. Antzematen hasi naiz, baina pixkatik hasi merda erabiltzen. Bueno, zonalde hau... Uste hemen hautanaga zeatu nula.
Jode. Estoke hori ezkutu atzetik erabilitzeko babesten zauden bitartean erasotzen baduzu, hori da egiten zabiltzana. A berre. Parriak lan gutxi ez da estokeatzen ikasi behar. Nola da asuntoa? Estoke hori ezkutu atzetik erabili dezakezu babesten zauden bitartean erasotzen baduzu, hori da egiten zabiltzana. Ezkutu atzetik... Bueno, ez dut oso ondo ulertzen. Ea, nor da oea? Ilargia latazio zudupe. Hori deskurritu nahian gabiltzi, gaioz. Erronka bat daukeu. Ea Dark Souls 2 zeinek lehenago bukau, ordu gutxi gotan, bueno, ez da oso garbi erronka nola dan. Baina... ikusiko dago. Ikusteko dago, Dark Souls 3an paliza mantzean, baina 2an ikusteko dago. Kaixo, Gorka 1979 goierri. Atxaldeon, Gorka, zemuz gea, aspaldiko, bizi algea. Eraso normala egiteko, babesteko botoia askatu behar duzula. Eta zetik ezola. Vale. Hori norbaitena esplikautu agau da horrekin. Hola iteu eta hola bestaldeak aiteu. Vale. Jo, norbait. Entrenadore, Entrenadore. Ea ba. Ea honekin probatukoet. Harta buru honekin. Jak. Boh. Bi kolpetan nola jundan, Bai, irratia egin eta etxera. Etxea bueltan zoaz. Ataun irratitik Hernani aldera, gure Gorka. Esatari loriatsua. Eriotz kontagailu bat jarri behar genuen. Egi da, bai. Zemat zeinek eriotza gutxigokin, hori izango zen guapoa, bai. Hori ez du markauko, hori ongoa, kontagailua, Nun baitan bai ez jarri hori. Datos del jugador, betxo. Tasio... menez, Ez, jatzen nago. Afaltzen nahiko ze orduan, Gorka? Afaltzen. Zertza behiltz, zemuz dabilkizu bizimoa. Adiskide. Opciones de juego de pantalla. Enteratu behar dugu, zenbat aldiz hilgean jartzen nun baiten. Igual hauetako da, Almas necesarias... Memoria de almas. Las almas que han morado en la carne siempre permanecerán en la memoria. ¿Podría ser esto una bendición o una maldición? Bihar, Hernanin, komiki azoka dao. Ze plan ona. Gorka, plan edarra. Asteurun ze plan, bihar kasamiento batean, joa. Gorka, ezkontza duket eta ez dakit normalen bezala jantzita jun. Hau da, zarrapastrero edo elegante xamar jantzi. Zait asko gustatzen hori, baina, karo, bestela danak elegante jungo jatan ez, hori iretzea gustatzen. Ez da erreza izaten. Bihar uretxura noa, pixkat elegante jun. Ez que pixkat elegante juteare, eskasa gatza. Ez gustatzen, ez normal jutea, ez pixkat elegante eta ez ere bat elegante. En fin, ondo pasako du, baina erropan aukeraketan kontua ez da erreza. Gero danak jaiteie, gaizki jazten aizela taula, eta... Gabirin dauket bodea, Gorka, jakin nahi bali mazo. Pribau. Nola pribau? Pixkat elegante jun. Gorkak berdin ez dit. Probau gauza bat, mese. Probatuko ilargi. Zuk erabaki, eskarrik asko, Gorka. Eskarrik asko. Hor aurren eskubin. Ez atea. Vale, hemen aurren eskubin. Nun. Hemen. Zer dago? Bakizu muro ilusioriok nola irikitzean hemen ilargi. Ez da golpea jota, Ekisa eman martzaio. Oso kerez bana gointzat. Eskubin nun. Muroan izan unproatzea, hori izan asuntoa.
Etxe barrun. Gabiri, ni Mikel ezkontzen... Ene Mikel ezkontzen da. Ez da Mikel, ez da Mikel. Atxunda maider dia. Bai, ea hortik daun muro ilusoria, bai. Nik uste hemen ez da hola. Ekisa iman bertzaio. Beko solairua, baina igual ez. Ez dut uste mendanik, ondo miatukoet dana eta topatukoet. Baina ez hemen ez da hemen probatuet. Guazen ba, aurrea. Guazen ba, aurrea. Ostia, atajo hori ez nekin irikitze zala. Aurreko nilargi irikizun da hor ikusi non. A ber ba. Bi ez duz gazta ditu dira, eske... Beti gazela reuko naiz pixkat. Ostia, ez dut asko... Ez dut asko kentzen, Nere ustez. Oinez grimeroa, naiz. Jo, baina urrutitik eta bai, oso arma ona, Ba, ez zeian sekula okurrituko estilo hau probatzea. Norbaiti esker, betu. Eta, bueno, gero... Armaz aldatu eiken nahi izan ezke hori, Jak. Esgriman ez da estoke erabiltzen, baina bale, esgrimero bat zara. Ostra, ez daño, zertzea, espatatan aditua? Osea, ez bakarrik Dark Soulsen, bizitzako espatatan, bai. Joder, nik esgrimako estilo eritze bizkat ez, baina ez da estokea, karo, porque ez du pintxatzen esgrimako, edo lako zoze. Bueno, beste espata mota da beste gabe. Nik mundu hortaz ez dakit bate, baina estokero bat naiz. Ega, bazen aurrea. Ilargik parre, nire ignorantziaren aurrean. Puf! Paliza, paliza. Egia, segun zeini gehiago gutxiko kentza zaiola. Zakurrei. Bueno, dana, ondo miatu behar deu. Eta muro ilusorio gaudeno ez behirau, baita. Honak ez dauke pintaik. Batzuan usaitu ite muro handu neongoan. Zazta! Buf, oso guztua nago armakin, Oso guztua nago arma berrekin. Eske bitu nola katzi duten. Po! Ufa, ze ona rematea, Rematea asko zu. Uf, arma erasokorra benetan. Tipe hori... txakurra! Aurrena tipo edo txakurra aurrena? Zakur! Po! Espada! Ez dut sekula esgrima egin, baina zerbaiten gatik datu hortaz gogoratzen naiz. Espada, florete eta sablea. Florete. Zuzea aditua. Estainu. Ez dakit, estainu nahi nintzen norbaitekin. Norbait erantzun dio delean. Barkatu estainu, itzea norbait, estainu zea. Arroputzak. Vale, horrazpiko zonaldea dago. Oso pendiente. Oso. Eta gero, hemen... Entsalada batekin... Entsalada batekin borrokan. Bai, florete.
ingeleraz jokoan estoke hori espada ropera da. Ara, ostia... Lagun badukete iparraldekoa, eki, eta garaztarra, tipoa, eta Dark Souls bian jokatzen nahi da, justu bain da. Horazio mutua eta nigea bere lagun bakarrak Dark Soulsen jokatzen dunak. Bere gainontzen lagun gamerrak badauzke, baina Dark Soulsen jokatzen noin ez. Eta, beak, ez dakit inglesez edo frantsesez jokatzen, baina beste era bateak izki arman izenak, eta orduan ez geha ulertzen da. Nik uste espada ropera hori olako zoze esan ziala. Eta karo, ni jakin ez zertzen. Ez dakit zer dan, ez hizkuntza baten ez besten, klaro. Boom. Venga, ozen. Vale, oain... A ber, nola moldatzean? Hemen, 20.000 zakuran horren. Ai, ze gaizki. Ez nabil bate fin. Epa. Ostia. Noa sartu naiz, putzura ez. Ostia, gaur eski ez nabil fin, ez nabil... Ostia, ikuste aldezu zein duten. Dios, frasko gabe, ja. Frasko gabe lau txakurrekin. Osti. Baina joko hauetan armen izenak ez dira beti egokienak, beraz ez dakit panik. Antigua gema de vida radiante. Gema de vida radiante. Antigua gema de vida radiante. Beste zerbait indarra emateguna. Ez du zigaben holnez. Ez que ez dit ematen zonaldea oso ikiteko, Uste zuen bezala. No me da la vida. Ni las gemas. Estokea pintxo moruno egiteko zen, beraz, ondo aukeratua egongo da hau. Ostia, horra harin magutzetan eusken. Ostia, kuadrella. Zonalde oso kabroia da ongi garbitzeko. Ostia, puskatzear. Arma estrenatu berri eta puskatzea joata. Bueno. Badator potxoa. Ez pentsa, Ez pentsa. Mate gaizken abilela, baina tonto. Ze libra da, txo. Ze ari zea estoke batekin? Horazio mutu asarre. Kalitate txarreko atera da ezpata. Horazio, estokea hartu indet eta hobetu indet. Zer itzaizu? Txatan asuntoa izan da, Ez da nire idea izan. Zer itzaizu estokea, arma bezala, Horazio mutu. Bastante guapo hau, oze. O ez. Bitu objektu hau, zintzo eta jarrun. Polvo de reparación, fragmento de titanita. Polvo de reparación, arma hobetzeko, ez? Zuk hobetu zu ez txatak. Estoque grande inservible.
Oso gaizki, baina, bueno, maixuari kaso ez itxia normala da. Bai, ba, bueno, haizu. Hilezazu gaita, rollito hori daukat. Honei polvo de reparación botatza baiot konpondo itea, hori nola da, lagunok. Bai, ez da? Nire errua izan da, speedrunnerrek antzeko erabiltzen dutela aipatu dut eta tarrotu naiz. Tarrotu naiz, Horazio. Ni speedrunnerra naiz. Hori izan nahi dut, handitan. Polvo de reparación, arma konpontzeko, ze, konsumitzet eta fuera, ez? A ver, hau hemen, eta hemen, polvo de reparación. Ondo? Zein da bilor? Entzu dezu soinua? Hemen, hemen, hemen. Vale. Baina, erabat apurtuta dagoenean ez du balio uste dut. Dios, no jodas. No jodas, benetan? Bazparera bilengo eta, ber. Kakea. Ez du konpondu. Espata eskatxo horrekin xautuko zu, 5 minututa berdin egongo da. Kabenzotz. Hausnarketa momentua lagunok. Txarrata zaigu espata lagunok. Erreklamazioa. Aizkora ez, ze espata jarriko toain, agar. Bai, claramente. Txarratea da, ez, espata. Hori danako ados jode hortan, ez? Suzkoa da. Suzko hartukoet. Zai dezko gustatzen, suzko hori hona da. Zai derrazia hondik egiten, Sua eta eska trampa irutzea hori erabiltzea. Hauek zeunda berroikok dira, espada bastarda. Honekin aurrea, Honekin aurrea, Hobe suzkoa patxikinta erabili. Ta hau ze, espada bastarda ze? Galanta da, Hau ze irutzea izue. Nahi bastante ona. Uste du zenbaki handiak atsegin dituzula. Venga, honekin saiakera bat ingoet eta ez bada ondo ateatzen, suzko hartuko ekaso ingo izuet. Espata suzkoak erabiltzeko dode invokaziok bezala. Con mi propia medicina, eman diozu. Hemen zenbaki handienak dituena aurkitu dezakezu. Ostia, kontuz. Buah, urteko eriotza tontona, Urteko eriotza tontona. Espada bastarda, Horazio A2. Hemen zenbaki handiena dituena aurkitu dezakezu. Hori ez dut ulertu. Why me? Espada bastarda gengoaz. Dana gaizkiatea da. Leku hortajun, harimak berreskuratu eta ezpata hobetzean joa. Fuera. Erabakiot, zein goten. Argi eta garbi. Hostia, pixkat makal nijoa igual. Ez. Bai, makal nijoa. Ze makal buska tipoa. Joder, tokitan, harimak, tokitan. Kroketa motela egitezu espata horrekin, bai, dana gaizki atatzen nahi da, oso gaizki. Oso. Ez! Why me? Pixatzeu. Venga, guazen etxea.
Zea, hueso de regreso. Venga, agur. Ja, ja, ja. Vale, Venga. Armadura gobetzen hasi horko, igual, ez? Bueno, batazio... Eta ilargi... Bueno, a ver, lasai, Ibaius, lasai. Hori ikusteko dago. Oendikan, adaptatzen nahi naiz. Ezpata, bestea... A ver, Guazen maiula. Armaz aldatu behar deu. Pixu gehiagi dauket. Arma honekin noain. Horazio ez jun. Lagundu. Hau dena zuzkoa ez erabiltzera egoskortu zehalako. Lasai, presio gabe. Bai. A ver, asuntoa da. Ezpata hau. Astuna da. A ver. Karo, igual zea hobetu behar dut. Pixu eramateko bigorre hori. Gero, armadurare... Bueno, armadura hobetzea baino, gero... Armadura beste batzuk lortuko iteu. Ara, kasko hobea. Eta hau zea. Armadura hobea lortuko zu. Bai, ez da momentua igotzen armadura hobetzen hasteko. Vale, piro honekin goaz. Baina pixoa kontutan izan baita armadura aldatzean. Kasko aldatu. Kasko zeagoa? Harinagoa? Horaz? 1,6 lau... Ez dakit pixu maksimoa... Behitu. Honekin jazta? Ez. Kasko harinagoa erabiltzeko esate jazu. Horazio. Hor jartzeizu. Bai, ikustat jartzeula, baina... Ez dut ulertzen... Euneko zenbatekin da zea. Euneko 70 pixua gehienez. Bale. Behitu txapeltxo honekin. Bagoaz arma honekin, Espada bastarda, Tomar por saco. Zerrekin eskalatze bonek? Fuerza y destreza. Venga. Ja, elegante. Oan bai. Arma gobetzen saiauko naiz, aber bauketen behar den materiala. Esto que zerrotan gazta dut, aurrekoa. Venga. Paia, ez dituzu ez da mugimenduak frogatuko hobeto aurretik? Bizka serio gartu berko nuke kontuan, horbait? Pim-pam. Pum. Pim-pam, pum. A ber, zea. Suzkoa zea. Hau azkarrago da, bizkorrago da, suzkoa. Ja. Azkarrago da. Ojo, horrin detena. Bi eskutan hartu. Baina, Horazio, ni oso eskutu zalea naiz, Bi eskutako mogidan zaleaz naiz. Asuzko meina ikeu, ilargi horrekin dago. Gehiago nago bastardan alde, Argi izango izuet. Ondo da guztiak aukeratu zure estilokoa dena. Norbait. Asko gustau zait hori. Suzkoa ez, mesedez, Horazio mutua. Venga, hauxe. Ez du eskalatzen. Ilargi entzun aldezu hoi. Ez du eskalatzen suzkoak. Oain ondo aizea, baina etorkizunen paliza, mongo izut. Venga. Guazen. Bai, hemen hauzu. Hago betu nahi nukea.
Arma zozo hau. Ezin alde lehenokoa desobetu. Lasai hona naz. Eta bain falta dugu materiala. Titanita falta ikaragarria. Honek saltza du titanita. Errebentarik saltza du titanita. Bai. Behatzi gainea. Nahi izan ezkeo behatzi. Zenbat erosiko ditut? Zenbat behar izatea, bakizue? Behatzi bai, behatzi erabiliko ditut. Bos bat igual, ez, danekoa. Arrotu gabe igual. Lau. Zer itzaizu, Ilargik ez. Zenbat titanita, txat? Zazpi arma batentzako. Bat sartu jo, orduan 6. 6 gehiago. Naher, pixkanaka jongo naiz. 6. Ezke gero igual ez dut izango harimaik igotzeko... Eta biden lortuko ditut, orduan igual lau. Lau eroste ditut. Zenba balio guez? 800. Zenbat harima euskat? Naiz gotzen. 6 total arma batentzako. Bueno, lau erosiko ditut. Eta gero, diru balin bauket gehiago. Beti hongo dira hor erosteko. Venga. Ze, harima falta. Izangoa. Edo, 3000, ez. Ui, ze falta hauen. Titanita gehiago falta. Hori da, asuntoa. Ba, ezketzan zati bakarra, karo. Nahi zai ondo ulertzen, asuntoa. Vale. Vale. Eta bain ja berdu fragmento grande de titanita hori ez dauket. Vale. Ondo. Ados. Venga ba, pres gare. Pres gare, aurra segitzeko. Zenbat harima berdia personajea hobetzeko... 7.000 eta egun. Eta dauzkeu 2.000. Eta inventarion baldago, zeuze. Hau, alma de no muerto perdido. Bah, 200, eskasa gatua. Venga, gozen aurrea. Gozen aurrea. Konpondu estoka beba azpada. Arrazoi norbait. Hori momentu batean ondo, torreko zait. Ostia, 900 harima, konpontzeko, Yos. Horazio mutuak dio, Maiula hobea dala santuario baino. Dudio, Maiula honena da. Ez dut izango kasualidadez zeik, ez? Ez, aha, iluso. Venga, guazen berriz leku horta. Eta oengon bai, Oengon bai. Molla hau garbitu berdeu. Objetu denak hartu, beste zomorroiek suakin beldurtu. Eta muro ilusiorioa, nun daun Horazio mutua akaso akordokoa. Patxi errebentari honena, horregatik da garestia. Hemen... Tipo, atazaltzea beti, ez? Ja. Vale, ondo. Bi kolpetan. Ea ba. Zast. Arroputzak. Ha. Hilitna hori bai. Ondo, gustatzen zait arma hau. Naturalidade gehiokin nabil estokeakin baino honekin.
Argi eta garbi. Nire izaerakin bat ago dator. Epa! Hostia! Vale. Joder. Ez dauket egun hona, esate dizuet hasieratik. Hori. Horazio. Goatzezean nuntzeon muro ilusorioa, zonalde hontan. Eta muro ilusoriok X-akin iteia joku hontan, ez? Jak. Berraust. Norbait, ze pasatzea? Txakurra beste kolpe bat eman dit, kaben sos. Antortxadun laguna akatuzu. Ze lagun? Laguna akatuzu bigarren aldiz, bai. Laguna! Han behian daun izaki hori laguna zan? Lehene akau du. Hostia. Eta zeatik azaltzea berriz. Akau balin bat. Dark Souls da, ez? Baina lagunak akatzitu zunen desartu iteia, ez? Hostia, denegin laguna zala. Liadita. Joku hontan ez dago lagunik. Akompaina guite izu antortxaken. No jodas! Benetan? Ze tonto naizen batzutan. Oh. Gaizki nabil. Bastante gaizki nabil. Ez du bat errukik izan gizaixoaken. Ez que ez nekin laguna zala. Ez que ez dut inoiz jaken, ni... Hemen ez nago lagunak iteko. Laguna bazan nik eakau neban, jaja. Pues que ez zite gor lagun batek. Baina alare ondo etorreko zaite, antortxero bat nerekin datorrena. Zeatu ingot. Betu zingoten. Ez dut erabiliko... Hueso de regreso. Ingotena... Zutondoa bueltau. Eta berriz hasiko naiz, oso gaizki nabil partida hontan. Eta orduan lagunan lagun ingo naiz. Lagunen lagun izango naiz behingoz. Ilargi errukidun bakarra. Bai, ilargi... Bai doa... Lagunak iteko pres jokatza Dark Soulsen nik ez. Mateunez. Ara, tontone kolpea sartu itela. Enzotz. Jaja, bihotzo nadut. Han bestea. Sos. Tasioren azen ari mailuna. Hangori da laguna? Hori? Jo, ez dakit ja laguna izaten segiko, ze... Haimeste hostia eman dizkiot. Bello, laguna, Kaixo lagun.
Zatoz, laguntxo. Hombre, eske hau jartze dizue lagunai. Ze ondo lagun. Bai, eman ingo jot, nahi gabe. Kendu horretik, lagun. Jode, kolpea sartu ditela tontonek. Ez daukete egun ona, Garbi gehatzen nahi da. Jode. Hala, erogia. Ostia, lagunai beste kolpea sartu jot. Jode, lagun. Erdin sartzezea? Venga, guazen aurrea. Etza biltzeizki. Zonaldeak aurroia. Egia da. Piskan. Bueno. Ze izan da hori? Ez ziren inoizolako konboik sartu, hartaburu horiek. Zatoz laguna. Laguna nahi gabe akatuko eta azkenan, Ikusten nahi naiz. Ostia, laguna Uff, laguna hil zorin. Eske erdin sartzea. Jode. Laguna pixka suizida hori ere egia da. Oso loko dago. Aha, behitxo nundi datorren. Ze gutxi irango zuen laguntasunak. Eske oso lagun zorra dauket. Enaiz ni violentoa. Bea sartzea tarten. Leku hau ze, sospetxosoa muro ilusori bat eukitzeko. Ez da ba. Eskarrarito arekin hau, nire iritziz. Ea, aurren bai, probau. Proba dut, baina... Batea igual? Keba. Ostia. Iakau dut horriz, Ta ze abantaila du laguna edukitzeak. Ja, galdera hona ez daño. Nik uste Leicester iritsiko gea zonalde batean nun bitxejo batzu dauden zuakin izutu iteianak. Eta nire esperantza laguntasun aldetik hoi da, ba, hor zuari beldur dieten mustroen gatik, hoi da. Azkar da, ondo esan da, hoi da. Hemen daude, xamorrok. Lagun, etorri, oain behar zaitugu gurekin. Zatoz laguntxo. Bitu ze zamorro. Ondo, baitu lagunak, nola funtziona du noen, gure laguntasunak. Interesagatik baino ez dituzue lagunak. Baina iritsiko alda horraino bizirik bai. Bitu, bator. Bator, zintzo eta jator. Gure laguntxua.
Orain jakin da egia. Ah! Baina akau, ze gero beldurra junite zaie. Ja, eske lagunare oso abila ez da. Piskat aurrea, tumerko luke ez? Segi aurrea. Sos. Igual, arkuakin. Zer ditzen arkua erabiltzea? Oh, oh, me cabe en Dios! Arkero zerri hoi, ez dakit nun daun, baina erra ematen nahi da. Ez dezala estropozo egin lagunak, bestela hile egingo da. Bai. Ah. Ah! Torri, torri, xamarro! Xamarro! Jak? Oh, ez dio batek entzen. Zes kaxa. Zes kaxa. Xamarro! Ah! Jo, laguna fletxazo batekin akauko banuke, neiko parra ingo zenueke. Bai, lego bat zapaldu eta akabo. Xamarro! No. Hostia! Jo, ez dut ezerriten horrekin. Aspertzen nahi lagun honekin, ze lagun aspergarrian. Nik hartuko eta antortxa bat eta... Bidea pixkat iluminatzen gu nahi, ze... Holaz guazinoa. Xomo lagunentzat. Xomo! Me cabe en Dios! Ze pasau da hor? Hostia! Jata! Es que... Ah... Ahora ya... Ah, joder! Ahora ya haciendo... Joder... Venga, lagun. Este kaskoako balio. Dios. Txarroiek zuekin lertu egiten dira eta zuzko fletxa bota dizu. Joder. Xomo! Gran alma no me estoy perdiendo mi fuerza. Y Xomo! Xomo! Hostia, horra rotu da arkia, Xomo! Karo, eriotzaren aurrean, zein berdu ba, beak. Xomo! Xomo! Dios! Sufres hemorragia! Hilingo naiz. Ez. Zan imestako, bale? Uy, sartu naiz fijau. Granjeas de Serviente Trix Lope. Haze laguntarak etxa botazun de dio. Bai. Baitu, bain behar danen ez dago, gaina. Beste hori da. Muro ilusoria hemen ingurun. Igual. Hilarrik esan du, muro ilusoria gaula, beak ez dakin nun. Eta bainez, bastar guztik miatzen. Xomo! Xomo! Ze, Xomo? Hostia, hauek ja... Fiskat arrotu, india zuan aurren, Ja beldur gutxi,
Xomo! Zast! Xomo! Ze beldur emate zion xomorro hauek lehenengo aldiz pasau nunen jokua, Oendik ane bai pixkat, baina ondia gutxigo. Gutxi ez, bat ez. Anda, ta zuzi hori? Ze zuzi? Ze zuzi? Pixkat nazkarria dira. Momentu bat, despistatu. Xomo! Hemorragia! Hemorragia! Buah. Xomo! Erdilda naho lagunok. Xomo kolpe bat eta hilingo naiz. Jode. Txakur bat! Gemak zeta gotxuzu, gazta benitu dana, gilargi ez dauket. Xomo! Uff. Como me la ha jugado, Xomo. Xama. Eriotza dator. Hemen ze, Xomo gehiago? Bale, ja, ez? Ui. Espadón. Oh! Bueno, hori hilarrik guazekin dezita bixau. Ze gaiztoa izan dan. Talisman de plata, ez dakit nola tena izen bizik. Ze librada, bai. Ez sinistekoa, ni hortik bizirik atera izana. Talisman de plata lortzeko. Zakegula zer dan, zertako. Ega. Zertako da talisman hori baldakizu, Bueno, Xomo zonaldea behintzat ja... Egin deu. Ostia, kontuz... Beste Xomo bat horratzen! Me cago en zotz. Ez aldauket bombaiko olako historik. Ah! Kaben dios, hoi da susto, hoi. Ez negin, baina zerbait espero nun norbaitek hori idatzi dunean. Ez dakit zer den gazteleraz. Xomo! Xomo! Ze? Oain ze, Xomo? Eske hilko naiz, baina etxando hostias, Zer deu? Zerri? Ah! Barkuko jarraitzeu? Ez dakit, bai, ordo barkua, bai. Cabrones! Dio! Why me? Ok, mil esker. Gotu kofea bortan utzi nula ireki gabe, bai. Hala txintzenun ba. Jargi. Bastante aguantauzu. Joder. Foen jun nahi horreaino. Es que, claro, horreaino ez dakit jun speedrun gisa. Edo ze hostiain.
Ah, eroia uret. Ah, ze gaizki, ze gaizki. Ze gaizki uret aroitzea, bah. Xomo! Xomo! Oain errespetui bat ez, Antortxaigo etorri naiz da, hemen, tak. Vale, sartu geha zulo ikeragarrizko baten. Hemen ez dago ezer, bintzat hori horrek ba lasaitasun emateit. Venga. Bueno. Omen. Gema de vida eta hueso de regreso. Ondo. Ondo. Gauza oso erabilgarrik. Gemak beti ukirri askura. Vale, hau faltazitzaian leku hau. Ojo, hemen muro ilusorioa, Ojo. Posible da. Hemen zein do. Oh, xomo! Xomo, hau! Bat o bi? Bi. Bi xomo daude. Ah, baina ezin du etorri. Xomo. Etorriko zeago, ez, xomo? Bai, bai. Xomo! Xomo! Torri, xomo! Torri, xomo! Balator, xomo! Uf. Hemen ze muro ilusiorio ikengo hau? Ez que ez dauke pinta leku honek muro ilusiorio duteko. Bate pintaik. No etorri naiz. Eston xomo zuloa. Beste arro... Zein da tipo hau? Tipo, ez dakit nola... Buah. Buah, dana hola gauzak, hola, ez dakit, hemorragia eta... Holako zerrikaritan ibiltza zen tipoa. Hale, hemen beste etxe bat. Txakurrek. Horrea juteko mendik izangoa. Mentze ambiente dago, etxe honetan. ¡Ahí va Dios! Who are you? Ni tasio. Gavlan. Hostia. Gavlan will, Gavlan deal. Itzein da zerbezaian bitarten. Gavlan wants soul. Many soul. Apa, Gablan. Ondo eroizei tipo hau, Oso jatorra. You want. Honei gauzak saldu ahaltzaizkio. You will, you deal. Ze trebezia, Gablanena. Nik ez dut topau. Ondo, Gablan. Ze martxa, Gablan, ze saltzezu? Hau zer da?
Anillo de gigantes, aumenta la estabilidad. Se me valió, 2000, garesti. Gaulan, garesti erutzeit. Flecha de veneno, nada, no me gusta. Gaulan. Venenua eta Gaulan. Zait gustatzen asko zure gauzak. Gaulani gauzak saldu daizke, ja, baina... Nien naiz batez saltzaile. Eske, ze saldu baiot. Zorrako... Saldu harinen truke. Bai? Hola, eskutu eskaxak eta? Eske gutxi, eskaxak gutxi balio, Errepikatu izango txozo gauzak. Ah, hori bai, hori bai. Egi da. Daga, daga. Tar... Bi gauzkazu saldu bat. Hori, karo. Dagak behin saltzen hasita danak bik salduko dut, ez da dinoiz erabiliko. Venga, fuera. Fuera. Hau zer da, espada recta. Espada recta. Ah, zuana. Ia salduet, zua auken espata, Diferente dia, bueno. Bazpare bat gorden gotez. Recta, ondo mabi. Joe, ez dakit. Ez dakit. Bazpare ez. Larga fuego, corta, larga fuego, larga. Muy diferente dia. Bueno, joan berraukat, gabon danoi, gabon, ibaioz, ondo izan. Ondo izan. Ta hitzegin berarekin, agotau arte konbertsazioa, igual, geho maiulan agertukoa. Gusta zaiti idea hori, ditzen goat. Espada recta rota, big fuera. Boa, hagi da, hola mierda, kentzaitut. Osa, ez da diruatik, da, inventariotik mierda kentzako. Espada ancha, venga, bat fuera. Espada de infantería. Venga, bat fuera. Boa, zei idea hona mandiazue. Bi sentimo baten dizkizu zure gauzen truke, bai, baina... Eske, biztatik kentzeatik bakarrik emez traste. Espadon. Espada bastarda, gehiru, espada bastarda. Ba, bestea fuera, ez? Ja, arimazale. Otra espadón, cimitarra. Bi cimitarra, alperrik jogu. Ba, oso idea hona mandiazu, eskerrik asko, Hiru cimitarra. Estoque grande, gehiru. Rompemalla, hacha de mano, lanzalada, alabarda de caballero azul, vieja alabarda de viejo caballero, grandiosa lanza de caballero, látigo, llama de piromacia, fuera, hau ez da dino izera hiltzako, ez dago, eta smoik bate, o, bazpara igual, ze hostia leko llama de piromacia, ze gustatzen, venga, fuera, rodela, escudo de cuero pequeño, habitu, bigualak, Bigualak, buah, eske oso ondo, oso ondo. Oso gustano. Oso gustano. Eta gauza gehiore bai, garo, armadurak eta mierdak. Eta hemen hiru igualak. Buah, ze ondo. Agur, agur, piromantzia. Jesus, hoi zamazu, poltsikotan. Piromantzia fuera, eske piromantzia ez ze gustatzen. Eta bate gustatzen. Yelmo baitu, aurrepe. Hore, errepe ez tianak esaldu ezkete. Osa, 20.000 mierda hor. Ilargik abantaila hartu berri dizu suzko zonaldean. Erosiko, edo horriz nahi bali maet? Igual ezin da. Ez da erabiliko, ez da gustatzen hori. Piromantzia eta kristua. Regas, baregas. Erropa gehiagi, dauket. Hori ere zamerra do. Eraztunak... Ez da salduko. Boa, zeak! Multijugareko mierdak! Hombre, hau ez dut ezer ber, invade otros mundos da. Hala, fuera. Invade el mundo del culpable, fuera. No me interesa.
Ostia, kutsillo hauzket. Eta bombak bai. 6.000 hori ez saldu. Vale, zakit oso ondo zer dan, baina bazpara ez da salduko. Eta gauza bok ez, noski. Baina, ostra, honen Many bitartez, deal. entera naiz, dauzketela, geldi ezin dabil saltze kontukin. Ostia, kontura naiz dauketela gauza interesante dauzket. Kutxillok, zeak, bombak, eta naiz erabiltzen la hostia. Erabiltzako dira. What? Hablar. Gavlan will, Gavlan deal. Gavlan wants soul. What? With Gavlan. Gavlan. What? Vale, With ez Gavlan. dago ezer regalatzeko gablan. Baina oso ondo, oso ondo, tratuk, Go berekin. home. Oso ondo eta dia. Bienes y servicios Souls. Gablanen enpresa. Zer dago? A ver, noa sartu gea, noa sartu gea. Atajo! Ah, nazkagarri hau daun lekoa. Baneuken gogoa tipo bakatzeko. Dios, egarra eman dit. Espada de Barego. Unde katea beste flipau hau? Zotz. Ostia. Ostia galduta nao, Bizkartzaina zeukan ezkutuan. A ber, gabalan hor dago. Eta hemen zer dago. Ostia, nahiz lanteatzen una bilana. Beste atajoa ireki behar dut. Vale, vale. Ah, vale, hau. Ah, mendik bera. Ez genio izkun honea. Hemen ondo gareo ez? Hau kestia esnatzen. Ze izan da hori? Ze golpe raro izan da hori? Ostia! Tasio, tasio, tasio! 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 Ostia, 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 ostia. Ostia, ezke hauek banaka gixaixok dira, baina 8 batea. Eriotxa bi bideetatik. Beti. Ostia. Arkero zerrioin zein datan undao. Jata. Gema igual daukau, bai. Ostia, hemen egon gabe garela. Ostia, ostia. Electrodomésticos de confianza. ¡Jata! Hacha de bandido, capucha de bandolero, armadura de bandolero. Zakurri egin onda biltz. Latta ematen. Aizkora hori ona B. Ona B. Ah, vale. Aizkora hori B. Bandoleroen erropa hori ze? Nahi... Probatuko nuke, Zuritza izu, Bandolero... Bandoleroz jazteko goa sartu zait. Beitu ze ondo, zeitu ze bandolero elegantea.
Beitu tasio, ze ez du ona izango denan itxura. Ba, bai, ba, ona da. Itxura dotorea duket, eta bihar ezkontza hola jugu naiz. Bandolera. Hemen zer do. Zakurrak. Ah, lehenoko zonalde gaiztua. Ez. Jo, zego gonuken hau akatzeko. Dios, zen azkagarria tipoa. Ostia. Ze, lekuntare ondare, bai, baina, karo, alako presakin, da alako zeakin ez dut ikusi, eneuken ikusita hor zea zehola. Bueno, en fin. En fin, argazkia nahi du bandoleroz bodan. Oso nahi izango zen, hola azaltzea. Epa. Ez du zait horren izena, nola zen? Nola zeinan? Gablan. Gablan. Solitario Gablan, bai, etxene joa Gablan, gero arte. Bakiz zein nahi daten? Zein nahiko nuken antortxakin ze hori danak piztu. Ara telefono joka. Zta momentua. Zta momentua. Ai, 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 ai. Zea. Xomo. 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 Zta momentua, hemen xomokin burukari naiz. Boa, xomo! Xomo! La hostia, xomo! Uff. Aditxo beharren zuzenekoan sartu, eta hilko naizan, 22.000 harimakin hemen hilko naiz lagunok. Hori ze? Zene ustez legala da? Legala izan beharko nuke. 22.000 harimakin hemen hiltzea. Atajoa irikikoet, atajoa irikita gero, bai, hildeiket lasai. Xomo! Ze tontoa izan naizen. Ze tontoa izan naizen. Ziur ilargi ditu dizula distraitzeko. Ez, etzan beha. Etzan beha. Biharko modai buruz hitzaiteko zen lagun bat. Nola guazen jantzita, o ze, o bandolero, o gerrebas, o ze jantzi behar den. La hostia. Xomo. Bueno, bintzat. Eta atajoa irikita honez. Hortxe dode harimak, hori da. Honena hori da. Eta, bueno, zonaldea ja inda daola esan genezake, Esan genezake lasai asko, lagunok. Bueno, zea falta. Hori falta, hango tipo hori. Zea flipaba dala, baina, bueno, kaso inberko jau. Gehu zineten, normal jantzeko zinetela, eta bain mundu guztia dudatan dago bakarra izango den elegante jongo ez dena. Ez pentsa, nik uste dut hori gehiago nere. Beitu nun eskutatzean hartauro hauek. Ez, lagun honi nik idatzi diot lehen, nola jantzita jun behartzan. Eta bain deitu dit,
komentatzeko, baina... Ez pentsa mundu zinkezka, bueno, igual bai, igual danak ni bezala dara, posible da. Efigie humana, gema bidida, ondo! Oso material interesantea. Xomo! A ver, norbaiten hori irakurri behar dut, a ver. Akubierto. Inteligentzia 8 baino gutxiago baduzu, zure pertsonaiak jende ergelan interesik ez duela esaten dizu. Zi? Inteligentzia 8 baino gutxiago badu, zure pertsonaiak jende ergelean interesik ez duela esaten dizu. Uretatik agertu, uretara erori, eta hile egiten da? Ja te digo. Ik behitu paeta, iten malortu zunan etxen zulua zon tokin pareten. Ite malortu zunan etxen zulua zon tokin pareten. Vale, guazen. A ver, zonaldeu pixkat iluminau errado. Ureta sartu zela item hartzeko horrea. Vale, txoina. Txoina pixka iluminatu nahi dut. Ingurua. Xomok eta ez atakatzeko. Hemen bale ez, hemen ez da bolako gehiago. Karo, hor zua zeon. Xomo! Zer deu, Xomo? Beldurra, Sí, beldurgarria da, Bandolero hori. Bestea! Hostia. Jende asko dago. Gero arte. Hor bian esaten izun, gora juntza, bai. Gabon dekmi. Gabon. Ez nekin... Xomo. Xomo. Bai, ilargi bai. Banekin, baina... Nahi nitun, jake antortxa piztueten, nahi nun aprobetxatu... Inguruko pizteko. Zuk esatea zu hemen, ze, muro ilusore bada hola? Insinu batzen nahi ze, jargi? Hemen? Etxoen. Uretan, bale, hemen, paren. Ojo. Entzun adi hor etxe hortan. Hemen o besten? Ez, hemen. Zulua honen pareten esan diazu bai. Hemen ze basatzea ba. Hemen zoze do? Entzun nadi. Itxaso entzutet. Goian resakagun tipoekin. Ba igual ez. Goian resakadun tipoekin. Ze resaka, ze tipo... Esa ya zuen noa jun,
daukat bate garbi. Hemen! Resaka un tipo hemen dare. Bai, hemen ze. Kriskitinak! Kriskitinak! Ze pasatzea hemen? Ze pasatzea hemen? Bueno, hor, tipo gauko ditut azteko. Kontuz hoie puskatzen, ja. Ja, eske pentsau ez benenoko zuela. Baina nola buskatzea ditut. Ez balin ba ni envenenatuz. Zeo ze botata? Ah, zeakin, fletxakin. Bai. Geziak, klaro. Ah, ez. Ez, lagunok. Hola. Txak. Zurezko geziak ez dute balio. Ah, hostia, bane duzken burnizkok. Cuchillo arrojadizo, tac. Mariposa en llamas, tac. ¡Ah! ¡Cofre badao! ¡Cofre badao! Rama de antaño fragante. Eta gehiago. ¡Oh! Muro... ¡Buah! Ze muro ilusorio puska, lagunok. Nola naiz fijao, beitu ze pegote. Ze argamasa. Ah, vale, ez da. Oh? Ah, vale. Ez zan ilusorioa, izik eta... Ona... Ez! Ah! Ah! Jak. Oh, fragmento... Vale, ba, ilusoria gertu dago... Boa, ze ona. Errak zate bageo. Alma debilitada, alma al fin y al cabo, gran alma, gemma de vida... Ondo... Oso ondo... Alma de soldado anónimo... Vale, ba, ilusoria gertu dago. Pare hortatik ezkerreta igual ustet. Vale, txoina. Hau fuera, eta hemen jarreko ditu gemak. Vale, ondo. Anillo del soldado real. ¡Epa! Ojo. Vinculación cloranti de piedra. Está aquí zinkendo. A ver. Sello azul. Antiguo anillo del león. Anillo del soldado real. Aumenta la carga máxima. Hondo. Vale, ontsa denun behar. Baina ondo jakite hori daukeula. Anillo de recuperación. Hostia, zein kenduet. Recuperación neuken? Filos... Ilusorian ez da inun dagoen. Pareta hortatik, ezkerreta igual. Ah! Hemen hau naiz lagunok. Tonto izan naiz, oso tonto izan naiz. Oso. Esan diazueba, esan diazueba. Me caben, dio. Vale, a ver, ilargi, ilusorio hori orduan ze. Hemen esto. Pareta hontatik ezkerreta. Hemen. Ez da etxe hontan, beste etxe baten da.
25.000 arimakin ezin detola... Ze ikusi zen ungien baten da... Epa. Ta etza guatzen nundan, ez? Garbi itzen dezagun. Esango nuke etxe berean zela. Argamasa hori puzkau duen etxe berdinen. Barrun. Ta muro ilusoriok ekisakin pasatzeia, ez? Eske hori ere ez dauket oso garbi. Eske ez zonalde hau jolastu nuen minio aspaldi. Bai, ekisakin. Ba... Me caben dios! Jode, berriz hemen nau naiz. Bain kontan nahi gabe buskau dut, Bai, PlayStationen bai, PlayStationen isa. Xboxean A o B o... Inork ez daki oso ondo. Nintendo eta Xboxeko botoiak nola dian, A o B o X da zean ondo... Bof. Hortan PlayStation honena da, Hori onartu berko zuen. Botoian diseinun. Jargi, hemen ez dut ikusten muruik eta bani joa, zure behimenakin. Ostia, hor dut erdi zonalde honetan tonto nahiten, Beste gauzekin ilargi oso ondo ibiliko da, baina orientazioan ez dirudi oso fin da bilenik. Ez ilargi ez da nire ez, Bai, lasai. Bueno, ba... Bukatu txat, movida hau. Mugikorretik nagoia zen txorizo batzamarrekin. Bekatuko nauzu, Parkatuta zaude, norbait. Epa, somos... I see light. I am Carillion. And I've no interest in the magic... Arroputza tipoa, boah. I see light. I am... Boah, ze arroputza dan tipoa. Hor dut erdi harimak pilatzen, gutxirituko zatxezu. 25.000 harima, bai. Honei hosti bat emateko lain. Sua pizte balin maio, igual... Beste jarrera bat erakutsiko, ez? O ez? Hau ze? Ojo, hau. Ojo movida, ojo hau, Ah, ez. Honekin zeuzein daike? Norbait orain gozatzen egongo da. Zeatik? Zeatik eko gozatzen norbait? Honei hostia bat emango diotelako? Tip horrekin ta zuen magiaren kontrako jarrera batik. Bitu zeiteten magoakin. Venga. Agur. Bueno, lagunok, oain kontan bai, zonaldea finit. Maltzurra zea edo. Bai, hor oso maltzurra izan naiz, Nartu errauket. Piskat arrotzeko indatu, baina, bueno. Bale ba, agur, zonalde oso ondo onda dana, beste bat arte. Harimak xautu. Eta beste txampa txiki bat ingo dugu. Urbila jongo naiz, baita, egarrituta nago. Eta azken txampa, azbeste orduretxo bat egola, eta fuera. Maiula jongo gara. Ate, berandu! Ez da berandu. Ez da bukatu edat, Hondikan segiko dugu, Oantxe natorre. Arropuzkeria berdin eriotza. Iepe, ate... Ez da bukau. Oantxe natorre, urbila noan.
Kaixo berriz, lagunok. Kaixo berriz, zemoz beha. Barkau gehiazu segundo baten. Ze biharko plana dela eta mezu batzuk sartu zaizkit. Biraten maitot momentu baten. Oantxe esan... Ostia, irakurri behar izan mezua, ez, hau pribatu ba. Pribatu ba. Vale, ondo. Nire txetik bila pasako zaizkit, dana ondo. Zemuz geha, Atenea la Hermosa. Zeritza izuen ere look berria. Txano eta guzi. Venga. Haze dirutza inden lagunok. Ea arma hobetzea posible dan. Ze... Titanitan bat edo lortu deu. Bai! Venga arma berriz hobetuta. Segi! I'll be around if you make it back. Buf, oso ondo nabil, lagunok. Bearer of the curse, seek the lest this land. Igo ezagun nivela. A ber... Bigor pixka komeni zaigu, ez? Peso ekipo... hobetzeko. Pare bat puntu igual. Eta beste bat indarra sartuko igual, ez? Ikusia duzu Berserk, tazio. Ez dakit, izena ezagun egite zait, baina... Zer da, personaje bat, ez? NPC bat. Ze eskaintzeigu. Berserk hartaburu horrek. Ostia, maiketako bukatu horra buket. Martardia, bale, ondo. Ondo, beste pixkatengo du, eta bale. Berserk hori ze. Bale, indar pixkat. Bueno, eta bale. Eta kitxo. Telesaila edo komikia. Ah! Ostia, pentsa dut... Dark Soulseko personaje bat zala. Ez dut ikusi. Zeratik, ondo dago? Gomendatzea zu? Vale, venga, ba. Momentuz... Inbeharreko ginda. Eta fortaleza perdida. Honea jongo gara, momentu. Pokemonekin atope zaudete, ez? Ezer, ikusia bazenuen atsegina izango zenuen arma begiratzea esango nizun. Jo, ba ez da ezautzen, ez? Pokemonekin atope zetik Pokemon. Ate? Zer diozuzuk? Ze Pokemon? Bueno, zonalde hau bastante guapo hau. Baitu itxasoa ze xarma duken aliberen ze eskaxa dan. Ze portzila. Ze ez deusa, margula. Itxasoa izateko. Eskasa bai. Pokemon berriarekin. Ni ez. Nik ez dut nire bizitzan Pokemon bat jokau. Ez dut baina garrazik topatu, joku horri. Hori da. Zer itzaizue. Fiskatu. Benetan, juegazo. Bai, benetan, ate. Esan nahi ez danik ona eta ez danik erra, baina nikoa ez. Inoiz ez. Intatu nahiz, berri gatatea dela da, bueno. Gamera untxeko taldean ikusiatelako, haizean hor... Ez dakitetzi joan oso ondo, zeze bazula jokuak, baina ez, nik bainez, bat behar ez. A ber, oin dela asko ez duela jolasten hori ere egia da.
Baina, nik Pokemon Go eontzanen daula, ez da... Ez da, inoiz pro ez detein, Ta Switch ez daukat. Baina... Trampati bat naiz. Ze, emuladoren bateo? Ordenadoren? Ai, hori da. Ondo. Nik Switch hauket eta ez dauket jokatzeko asmoik. Baina emuladoren ondo, berki, ondo funtzionatzea behizu. Emuladoren problema izatea... Asmatzea. Epa! Ze txoko topo duten hemen. Ojo, ilargi, fijau altzea horrekin. Hori da, eta Pokemon berria 11tik frogatuta. 11tik? Nola, 11tik. Usted compran yo. Epa. Oiek zer dia? Hola, lertu ite, ala, flipa oiek. Suizida batzuk dira. Suizidal tendenziez, Mariposa de llamas, hori antortxa egozen lekutan pizteko da, hori oso interesantea. 11an Japoniako pagina batean filtratuta igo zuten. Hostia bat, Piratilla, Piratilla nivel fuerte, Filtratutako jokuk eta... Ez nik nola naizen inoiz ordenadorekin... Hostia... Nola inoiz naizen ordenadorekin... Bideojokutan apenas aituta hola, ba ez dauketa biledik hola biltzako... Desespera guten naiz zitun. Ez dakat irurik. Zeo zer egin beharko dut jolasteko, hombre, oso ondo, oso ondo irutzet. Probatuta izango da, edo ez alduzu Jon Liz jarraitzen tuitzen. Probatua izango da, edo ez alduzu Jon Liz jarraitzen tuitzen. Osea, frogatu beharren probatu, ez? Jon Lizek esan dugu. Atek legen lortu duzun kasko de barego hori darama. Kasko de barego? Probatua versus frogatu. Ez da la berdina, probatu eta frogatu. Jakin, inberdala bakoitzan noiz erabili. Atek kasko de barego. Yelmo barego. Aten zea hori. Ate, honekin ibiltza zea, burun. Katxarro honekin. Oain yelmo de baregokin ez dauket arazoik. Joe, betianik frogatu erabili izan dugu Iruñean. Hola zabiltzate? Kasko de baregokin? Zatek? Hostia, hori zea... Beitu, hemen goien zea. Tipejo bat egotea, ez? Ez? Hostia, bat ezberdina zan. Play... Ez que nekaro, nik Play 2an pasau no, lehenengo aldiz. Bat ezberdina zan bersioa, Hor tipejo bat zen. Esan beharra bukat desinstalatu dudala. Nahiago dut beste leku batetik ikustea. Beno, agian baregok ez ziren piratak zehazki. Vale, karo. Piratak askoa... Zalako. Vale. Ilargi ez dakit handik ikusten nahi da, baina akordau hor ate badaula, Neri partxea eta listo, norbait.
Edorrona. Epa, hemen beste txakur bat. Txoko hau zetik dago hemen. Bale, hemendik sartu. Ar. Hemendik sartu gea. Ilargi presiosa... Norbait, bai... Ilargi hor daula. Ilargi, esaten izun gogoratzeko... Han sarreran, ikustezu hor fondon. Zea badaula, Atetxo badaula, hori itxita zeon da nik irekiat. Hemendik jetxeko zea. Eta hori dukezu, bale? Vale, venga, va. Txakurtxo batzuk. Bi txakur tiro batekin. Hoitxita, bale. Hau lertu itea bomba batekin. Ja, behak onmen goiti botatze egun... Hori. Tok. Biden geho da. Lenteak taperetan sartzen nabil kongelatzeko. Tak. Tik-tak-tok. Norbait, potxo! Bai, potxo, zen nahi nun kupel hori beraino joistea hau buskatzeko. Baina, bomba batekin ze? Ingo dago, ez? Ez... Ilargi, ke bas, dilista? Barkatu, oso txiste txarra, ez? Bastante ona. Nik guztu zait. Ea ba. Jode, ba... Hor nola buskatze ze hori. Eske hor zutondo badao. Kupelakin brumita balin bau. Beste era baten guairisteko, beste numaitetik, ez dakit. Muro ilusorio bat baiatz. Baiet muro ilusorio bat. Hemen ez, baina... Hemen nun bait. Txakurra zegoen pasillo horretatik? Bai. Bale. Pasillo horretatik izango ala... Bai, klaro. Ostia, azkenean naiz jun horrea. Jode, zeu... Euska motza izan naiz horre, hemen zeba dago. Bale, hemen... Jode, eskarak esan diazun. Estua zela. Bai, estainu, eskarak esan diazun. Zein naiz, estainu gidazten mokoitzen norbait deitzen, no? Ze pasatzen nahi. Fragmento de frasco de estus, eta fragmento grande de titanita. Kriston materiala da hori. Estainu, superona zaraguetarako, benetan. Kriston begiona. Bai. Txakurrak akatzen hemene? Bai. Beitu, hor zutondo badago. Eta zutondo horta horra iristeko... Beste teori puzka berra dago, oztakit. Neri berdinarekin lagundu zidan Goen. God of Warren. Edo jargek esaten bezala, Good of War. Jode, eta bai nola sartzen izorrea nik? Ustet modu bakarra... Lertuta dala, Kaben la hostia, eta nola ingo dugu baina hori. Beste numaitetik, hor, karo. Igual beste bidea dago, bai, igual beste bidea numaiten. Jode. Giltza lortu berkoa eta gero ireki. Lortuko dago. Ze, utza dakazu handik. Bai, pixkatotza. Baina ondo no, Baina hola jarrita goxo no.
Jokuetan gero kaletik noa eta ez nahi zertaz fijatzen. Beste kupel bat bultzatu hor arte. Nundik, ze kupel? Hauek ez dira lertzen. Kupel haueko? Hostia, gol bai? Agian ez dago. Nahiko matoitxo nabil, Hak bultzatu daizke. Horiek bai lehertu, baina ezin bultzatu. Hemen jende gutxi dago. Gure goko geha. Parkour. Fragmento horrando de titanita. Buah, kisto materiala hortzen nahi nizemen, Gero maiula juten nahi zenen arma hobetu behar dut. Ez duz frasko bat gehi hori bai. Buah, ze ondo. Hemen betxo. Laguntxo gaukeu. Laguna. Llabe antikoa da, ondo. Galdera bat. I thought that might be you. The longer I am here, a wretched place indeed, but not without traces of its former glory. Retazos de su antigua What could gloria. have caused such degradation? ¿Qué puede? Ah, yes. I have not thanked you for humoring me the other day. This is for you. Beste egun baten egon ginen. Efigie bat, I ondo, have no jator. idea what it is. Our Jator. land of Mirror is surrounded. There is only one way up in Mirror. My family had little with two things. I was raised to weep. Life was hard, but I never gave it. I had swift success on the Hostia, battlefield. nos está and contando quickly attained su vida, respectable status. Galdera bat, ezer, listo. And then Erantzun diozu zure burui galdera? I came Kuriosia here dauketa zertzan? to... Have you heard of the undead? These poor, an undead gradually loses his humanity until his wits degrade completely. Finally, he turns hollow, and a hollow can never be human again. One can skirt this wicked fate only with the help of the souls found here. Assuming, of course, that the legends are true, I can only hope that they are. Tipa honen ahotsa Friday the 30th agertzen da. Jasonen ama I'm da. sorry Arra, to burden you with talk Zautu of my indezu, fate. bueno, aburrir no, I'm sorry. I suppose Oso txapa mandigun. I'm sorry. Oso txapa mandigun. Bale, hau zen dugu ireki. Baina giltza lortu dugu, eta... Jaja. Eta sutondo bat daukegu bestalden, ja iritsi ginen bestaldetik. Beraz ondo. Bale, horrega jona horretik, gauza bat inberdet. Lortu duen giltza horrekin, lortu duen giltza kozkor horrekin, hau irikitzen ate hau. Ez ba!
Zertan fu hori? Ah, eske hemen errementari bado. Etxe honetan errementari bado. Nola fu? Zer da fu hori? Fu? Y la hostia. Ez dakit zeatik entzutean fu. Hor zulo badago. Bueno. Hostia, hango janarimak. Hostia. Bueno. Saiatuko ga, iristen ara. Nola fu? Hola, entzun itezen soinu bat, fu. Ez da entzun? Ez da entzun horbait? Entzun baina? Igo volumena. Hori? Oin entzun duzu? Atek ze jartzeu, ez dut ikusten. Oso txiki da. Laizter bukatu berren nago. Meiketako. Laura mutxi dira. Venga. Azken txampa txiki bat. Vale, leku hau eta listo. Ge. Ez dut entzun. Ez, Grazia egin dit esan duzunean nola fu. Nola fu. Fu. Ala, venga. Ole, gema bat. Notarko zego. Usar rama de antaño fragante. Wow, oso importantea zen rama de antaño fragante. Beitu. Oso item importantea. Skyrim instalatzen nabil. Skyrim instalatzen ate? Ordenauran edo playen? Bello? Petrifikauta zeon da. Joku beharra. Droja. PlayStationen. Ara, batoz. Hordas de enemigos. Zenba batea. Zenba zeate, me cago en zotz. Noa! Jode, ikusi ze tiro botaeten. Lotxagarri izan da. Hostia, ez. Intentzio oso nazan, atea itxitzea, baina kaka. Droja. Jo, etxo, armada osoa. Jo, eta, baina iritsi merda horreaino, Eta harima batzuk izango, zean honezkeo. Beti berdin, joko honekin beti berdin. Dios. Gazatakaka.
pesao, arkero zarroi, ki pesao. Baliatzen izenen horrea, Dios, merdiote erra. Hemen di jatxi daike. Uf, pesadísimo. ¡Ay, ama! ¡Ay, ama! ¡Ay, ama! ¡No! ¡Sí! Zer da bil jasarle hor? Bueno. Arima jundi da lagunok. Zer, normalitza izue jasarlea momentu hortan horra saltzea. Bueno. Jarraitu zaitu, obviously. Kauen dio. Baitzen non espero. Bai, jasarleak zein gogoa, jarraitu. Buah. Oso txarra hori, oso. Oan ja... motivazio gaiatu nahi segitzeko lagunok. Ja, bukatu inbernu, baina zen harimak hartu... Lo otro... Eta oan ja, baze. Harimak pikutara. Eta... Mendik jatxi daike? Proto, oina momentu pratzeko, bai. Eta mendik noa guaz. Item txo bat. Alma de herrero valiente eta efigie humana. Gauza bat ingoet, Maiolan joa. Bueno, jazarlea berriz azaltzean. Hemen dago. Jazarle loko hau. Txakur pila bat ingurun. Joder, berriz hilda. Hostia, qué paciencia. Maiolan joa para goza importante itea. Eta hemen utziko dugu. Raid egiteko norbait baldabil. Raid zalerik baldabil. Parri... Ez da inor. Zalda inor. Norbait internazionala, akaso? Euskaldunik, Ez que zein okurritu zaio jazarle bat jartzea hor. Igouner internazionala. Igouner ingo jo beraz? Andorrako kidea. Zein behar nun? Vale, inberdetena... Fragmentua. Baina ni ez naiz geratuko. Mikro ez daka. Zuk ondo jozu bat, Vale. Bos frasko. Dios. Ez dauke mikrofonoik, ez diur raidik ingo beraz. Atek endu dio, tasio. I'd given you up for dead. Almost. Karo, harimaik ez dauket, noan joa. Harimai gabe. Baina... izan daiteke. Harimain bat eguko hemen, karo. 2000
zazta, venga. Hobetu, errementari, hobetu arma hau guantxe hortan. Ondo, gehilau. Vale, ya zaukeu fragmento gehiago. Saiatuko naiz nivel bat igotzen, berze material dugun hemen, harima hauekin. Mila. Zortzireun. Eta guritxeko. Azetxe da egin bukoko zuzenekoa. Ez dit emango igotzeko. Irekiko nuke, baina berandu da. Ez dugu maten igotzeko. Nivela. Ez, gutxigatik ez mila berdia. Urrengo zuzenekoan galtzeko. Hori da. Bueno, a ver, orduan egun herri ez dugu mikroik ez daukela. Fuera, Olaxe utzuko du. Ez dion da, hola Espainiako jende egin. Ez dago goik, holako historietan sartzeko. Beraz, fuera. God of War monoa dakat. Erosi 10.000 gema. Zizkan gaizketorreko 10.000 gema. Beti berriz behar izati dut, Baitza euskat 6. Ez, baina hori ingona da... Harima batzuk lortu porai eta nivel bat igo, horri rao. Behitu ze txetauta nago, 71 nivela ja, Zer itzaizu, Flipante, no? Bueno, launok. Gema asko, maila bat. Txoin. Esategu, atek. Ikaragarria, irekiko zuzenekoa, mucho, ate, mucho. Ireki. Txongo izut rai daiteko. Beno bat, asio. Beno ba, norbait. Ni prepatzen, naiz. Rai daiteko. Gabon, Gabon, zital. Zamuz geha. Baina ez nahiz oso adi egongo. Niko ezingo eteo mani joa. Ate, peña bai joa. La peña se la rega. Beraz, txungo izuteo. Atenea la hermosa. Zitalko, zeabil. Hemen ja zuzunekoa maitzear. Atenzai gaude. Arrai daiteko. Amen. Zitalko, potro jorran. Ate irrai da inberdiula. Baina ez da ageri. Ondino ez dakar. Pizten dabil ziur. Bai. Hala xeikoa. Beharretena nire zehara sartu. Nire zuzenekoa sartu rai daiteko. Egin striptease bitartean. Kontau bitartin nola jongo zen bihar bodara. Bitarten bukle txiki bat ingoet. Bukle txo bat. Zer izaizu, Bukle. Zoroa kontua. Akoplazioia. Barkaben eskatzizet. Kontu zoro horregatik. Abixe bihazue date sartzeanena. Bihar bodara, bueno, ez dakit nola jogu nahi zen. Oso infernuan hori entzuten da. Ez dakit oso levanteren naiz. Edo normal kutre,
Edo pixka dola ze, igual Martin jantziko ditut, oin ez da gizerrekin. Ba, ikusikoet, baina arrokeri handiria gabe, Etxeko bata. Vale, raida presta bengot. Barra raid. Hostia, eta aten kanala nola da? Ate 2403. Badau. Nola da kanala? Ate 2403. Edo ez badakizu zer jantzi, ez jantzi ezer. Hori da, 2403. Vale. Ahí vamos. Bueno, lagunok. Bagoaz. Eskerrik asko hori izateatik danoi. Norbait, zitalko estainu, ilargi, ate... Eta barra. Estainu, aio, urrun arte, aio... Aio, ondo izan lagunok. Bagoaz, mar segundu. The channel you are riding is offline. Esan ez dit ba? Ze kristo? Ulertu ez zer gertaudan? Lagunok. Ondo bat, asio, horren arte, aio, estainu. Ze pasau da... Zer da SEP? Zer jartzi guztitalkok? Gaizki jarri kanala? Ah, gaizki idatzi dut. Wow, zer gela tipoa. Ate minuskulaz jarri dut. Uff. A ver, ze pasatzen nahi da? Hortarete? Gaizki egin naiz. There was a problem starting the ride. Please try again in a minute. Bueno, hau ze normala erutzaltzaizu, Espero danak ea juntzatela atengana. Eske, ze kristo. Vale, bain kontan bai. Ez dakit norbait egatzean hor, fundamentu honekin. Vale. Egin deula.